Euskal folkaren ikurra dira eta 20. urte hurrenean mundu osotik egingo dute bira gure instrumentu eta doinuak mundu osoari erakusteko. Biba Agus Barandiaran eta Eneko Arteaga, biba Korrontzi eta Oinkari. Kaixo! Apa, bikote, arratsaldeon, ongi etorri! Ongi! Oinkari eta Korrontzi, arratsaldeon. Ongi etorri eta eskerrik asko etortzea. Aupa, Agus, arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, Eneko eta Agus ongi etorri, lehenik eta. Bueno, gaur alde aldatuta. Mala, izaten naiz da, bueno. Guri ere arraro egiten zaigu, baina ohituko gara. Agus, 20. urte hurrena du Korrontzik, adin krisirik etorri zaizu? Ala... Gaiztoa zageo. Bueno, pixkate, egia esan, bertigo pixkate ematen du atzea begiatzea, Atzea begiatzea eta nola hasi ginen ikustea eta gainera disko berria prestatzeko liburu ere badago diskoan, horre birpasatu genituen emanaldi guztiak, irudiak ikusi, argazkiak bildu eta lako kontuak, eta norberaren burua ikustea 20 urte gutxiagorekin aldatzea gauzak, Bertigo pixkat ematen du, eta hori bai, inoiz enun pixatuko garai hartan, hemen egongo ginenik. Osea, gu hasi ginen, emanaldiak egiten, 3 emanaldi egiteko proiektu bazan, Korrontzi. Lehen da biziko kontzertua osta izenburua jarri genion taldeari, ze izenbururik ez zeukanez. Eta, bueno, halako batean izenburua jarri, 3 emanaldi eta gutxika hor gehitzen. Asko pentsatutako izenburua izan zen orduan, ezta? Ba bai, gau batean. Kontzertua aurretik aste bete do, eta promotorea deitu zian, jarri behar zuela kartelean izenen bat, ze talde ginen, edo telonero lanak egiten genituen, eta ia ze talde ginen. Eta ezin lori gein, da halako batean Korrontzi, eta Korrontzi da Mungiako trikitilari bat, hil zan aspaldi, eta Elixan ibiltzen zan eskean, eta bere garaian, eta Elixetik atatzen zenean jendea, bera txapela bota, eta dirua eske, eta astoakin joaten dan, baserritik, eta halako kontuak, Eta oso, ez dakit, historia politia zan, eta hortik hartu genuen izan. Eneko, Oinkari ere festa urte hurren ospakizun honen erdian dago, erdigunea zarete zuek ere, zuen dantza taldea. Nola hasi ziren zuen harremanak, edo nola ezagutu zenuten Korrontzi zuek? Gu 2009 urten, hasi ginen, elkarrekin lanian, eta pixka bat izan zen, Bilagunan Korrontzin kontzertu bat antolatu zuten, eta kulturteknikariak baldintzatako bat zan, herriko dantza taldea bazuken behaiekin dantza egitea. Hiru koreografia edo prestatu genitulako atzen naiz, eta, jefiai gustatu, eta ordu ezko zor gabiltza, gatu gabe. Agus, 20 urteko ibilbideak bira mundial bat merezi zuen, ezta? Bai, hola da. Zorionez, urtero ibiltzen gara mundu mailan kontzertuak eskaintzen, baina nik esango nuke aurten eta gehiago gabiltzala, eta gainera ona gatoz kontzertu horiek edo bira behintzat aurkezteko asmoz, Hori da aitzakia. Eta aurten besteak beste izango gara, Hego Korean izango gara, Argentinan egongo gara, Sizilian egongo gara, Txekiar Errepublikan, hor daude guztiak. Portugalen ere bai, Bartzelonan, Madrilen, Estonian, mundiala esaten dugunean, benetan da mundiala, ez da? Eta Euskal Herrian, noski, eta Euskal Herrian izango gara. Eta beti saiatzen gara, gure euskal kulturaren erakusleio txiki eta humil bat izaten, eta oso politia izaten da, horrelako toki batera joatea, batzutan exotikoa izaten da toki hori, eta trikitixa zabaldu eta norberanen hizkuntzan abestea, eta ez dakit, hori oso gauza politia da, eta unkigarria norberaren entzat. Nigo batzen eiz, Malasian eta lako tokietan, igual 3.000 pertsona aurrean kontzertuan, eta zu euskeraz abestuten, Eta egia esan, ez dakit, zure buruari galdetzen dizu, zer egiten dugu guk hemen euskeraz abesten, baina gero jendeak asko eskertzen du. Eta lehengoan, oindela 15 egun, egon ginen Tallinen, hor Estonian, egon ginen, eta anere, jendea, horre interneten, eta badaude irudiak sareetan, eta jendea dantza. Azkenean nik esango nuke, ikuslego guztiak amankomunean daukate, trikitixe irekitzen denean, dantzan hasten direla. Bakoitza bere modura, bere erara, eta naiz eta Oinkariko dantzariak noski bikainaritu dantzatzen, baina bertakoek ere gurekin batera dantzatze dute. Eta hori ikusten dutenean, Oinkarikoa dantzatzen, bereik saiatzen dira, beraien modura dantzatzen. Eta Eneko, zuek ere dantza aipatzen ari gara, eta mundu bira aipatzen ari gara, zuek ere bertan egon behar zen duten, ezta? Bai, azkenen naturaltasun batian, 15 urte damazkio alkarrekin, eta urtez urte geroz da gero
Konfiantza pixka bauka hau, Gira luzeguak. Baina asko aldatzen da, Agusek telefonoz deitu zurita esatea. Eneko, saioa daukagu Basaurin, edo esatea. Saioa daukagu Tailinen, edo saioa daukagu Argentinan. Generalen izatea, saioa daukagu lan batian, baina bilarrata zaiak hau. Eta orduan izatea komerik. Bezperako deio. Beti izatea, beti bildurrez telefono hartzeko. Orain oso lanpetuta biliko zareten noski. Bai, guain momentu honetan, ikusita ze gira luzea da, beti ere dantzarik, pixkat ibiltzea ezberdinak, kontzertu bakoitza ezberdinak ematen, ze bestela seitun errekoliak edenak, eta, pixkatoi gestionatzeko lana bai nik hartzen dutela, eta esan momentu honetan nire aste burutan hortzen abil estel batekin, ordena horian, hau dena pixkat forma ematen bai. Agus, 55 kontzertu edo dira momentuz, errepasatu ditugu, hor ikusten ditugu gainera zerrendan denak luze-luze, dagoeneko ari zarete, batzuk egiten. Baduzu dataren bat, lekuren bat gorriz markatua? Bi, niretzako Argentina joatea zoragarria izango da. Ze aspalditik dabiz korrontzi deitzen Argentinatik eta Argentina joateko eta ia noiz goazen. Eta oraindik ez duzu lortu? Eta ez dugu sekula ere kontzerturik eskaini bertan. Beitu ez dakit, Brasilen eta horrelako tokietan egon garela, baina Argentinan ez, eta gogo itzela zeukaten gu joateko, eta aurten, badirudi, eta horrela dago ja adostuta, bertan izango gara azaroan. Eta gero Korean egotea ere, exotiko bezala nire uste dut, oso politia izango dela, iruditzen zait behintzat, ez? Eta gogoa badaukat, kultura hori ezagutzeko, eta ia nola erantzuten duten, trikitixari, hori ere badaukat. Eta zure herrikoa, Maruri Jatabekoa? Hori berezia izango da. Horre, erresponsabilia handia dago horre, ez? Trikitixa jotzen hasi eta aurrekaldeko aurkietan... Bizilaguna, gexerita, eta hauei ze kontatu behar dien, nik ze Kristo ze de Montre kontatu behenik hemen. Gainera pregoileri, izango zara urten. Hori da, eta pregoia ere botatzeko ardura eman diate, korrontziren 20 urtea direla eta gauza oso politia da, eta deitu zidatenean, baiezko emanun momentuan, gainera egun lehenago kontzertu izango dugu, egun beranduago ere kontzertu izango dugu, Portugalerakoa urrengo egunean, Marurikoa nietzako izango da oso berezia, eta gustu honez egingo duana, ez? Eta jotzut, horre jotzen eta azten zanean, eta orain kontatu behar den Maurixaren historia bat, Rufino Arrolarena, edo Sakabidea, eta hauek badakizkite ja nire historia guztiak. Zuen bira mundiala hasita dago, korrontzi eta oinkari dagoeneko martxan zaudete, batzuk eskaini dituzue, ikus ditzagun irudi batzuk. Ederra, eta Eneko, dantzariek zer diote? Batean eta bestean, bereiek dantzan, publikoa ere dantzan, ikusi dugu? Behaientzat hausari bat bezala da azkenen. Euskal Herritik atatzean bidai hauek behintzat, behaiek sari moduan hartzituzte. Eta, Euskal Herri nititxeun emanaldiake talde osoa juten geha, eta orduan hor, halako harreman berezioa sortzen da behaien artean, da behaiek guztu da itzan momentu enten. Esan berra dago, Euskal Herritik kanpo emate ditugun emanaldi horietan, dantzarientzat oso gogorrak izaten direla, ze azkenean doinu guztia dantzatzea dituzte, eta azkenean bikote bakarra denbora guztian dantzatzen, noski fizika ez dakit bauka, ez, horre... Korrontzien emanaldia momentu enten bi dantzarikin oso exigentea. Eta fiziko aldetik, ondo egon behar, ez? Guk ez dugula balio esan nahi duzu, ez da? Ez da nire, ez bentsatu. Bueno, potentea dela zalantzarik gabe, munduko folkaren zerrendan 9. postuan dago korrontzi. Bai. Hori albiste hona da, ez da, Agus? Oso albiste hona, bai. Diskoa esan beharra dago, 20. urte hurrenekoa azaroan atera zala, pasan urteko azaroan, urtengo birari begira,
Eta, bueno, horre Europa mailako irrati esatariek hautatu dute gure diskoa, azken disko hau, 9. postuan jartzea, horrela adostu dute, aprileko zerrendan, ez? Eta hori mundu guztiko diskoak kontutan izanik. Esan beharra dago, zerrenda hau egiten dela, munduko musikak eta musika herrikoia eta lantzen duten taldeen artean. Eta nik esango nuke, hor politena dela, lista horretan, zerrenda horretan ja, igual 4. aldiz edo gara, disko desberdinekin egon gara, urte guzti hauetan zehar. Eta, politena da, azkenean, euskal tradizioa, euskal trikitixa gure dantzak hor daudela. Nitzak hori da gauzari politena. Eta gaur egun, aprileko zerrenda hortan korrontzi dago, amendik urte betera, beste talde bat egongo da. Azkenean da, bideak irekitzea, eta bere momentuan Kepa Junkerak egin zuen bezala, gu hortxe gaude, bide hori jarraituz, eta ia beste batzu datozan, ez? Eta lehen da biziko horiek zein dira? Norekin hitzein behar da, Aziz Abrain, Aziz Abrain. Oiek, Zen duzu ba? ez dakit, lehen biziko postua, ez aldugu nahi, ez? Bai, lehenbiziko postua Lehenbiziko zuen nahi zutela. Ez, korrentziren zat, esan nahi dut. Bai. Horre, ja gauza gutxi dago, Zazen duzu, beraiek kantatzen dute, disko hartu, eta Urdaiazpikoak eta, ez da? Bueno, ikusiko dugu. Eneko ez dakit bialduko ditun bat, baina nek bintzat ez du bilatzen. Konturatu naiz, lehengo agenda zuena ikusi dut horratzean, saiatu naiz memorizatzen, baina imposible. Guk ere ezin dugu, Ez. Guk ere ez dana dago apuntu. Usurbil, Donosti, Barranda, Madrid, Barcelona, Murrio, Legutio, Donosti, Zumarraga, Gurain, Urruña, Lekeitio eta Jin, Basauri, Aretxabaleta, Bergara, Legorreta, Tarrabia, Dranduter, Castroverde, Donestebe, Lemoa, Zex, Republic, Etxo, Zegama, Roda de Ter, Hondarribi, Pisano, Illora, Volubilis, Buza, Autokitantzok, Pombal, Puentedura, Laudio, Odemira, Plato de Mos, eta gainera gero azaltzen da, data gehiago iragartzear. Gehiago orain. Bruce Springsteenek ez da aurrelako agenda. Benetan, nora falta zaizue jotea? Esan duzu orain, joan duzu Argentina eta Korea baita. Maruri esan alduzu, Maruri jata ba esan. Maruri ez duzu esan? Ez duzu esan. Ez que ez da sartzen ja. Maruri ere, Hain beste Maruri baita ere? Bueno. Nora gustatuko litzaizueko, nora falta zaizue jotea? Ez dakinik. Ez que toki askotan egon gara, ez dakit. Ez que hori da, bez? Galdera zaila da. Adibidez, Eskozian eta jotzeko ametsa neukan, lortu nun hori, pare bat aldiz bertan jotzeko aukera izan dugu, bertako taldekin gainera, ze Eskozian esan barra dago, kristolako maila daukatela folk munduan, eta ez dakit, gero toki esotikoetan izan gara, Malasian, Marokon, Isla Reunionen egon ginean, Cabo Verden bibira egin ditugu, Brasilen ere, ez dakit, toki askotan egon gara. Eta eneko, zu joten altzara? Hori nahi du, berak. Hori esaten, Agus, montatu bideiren bat da. Enteatu nahiz oso gutxi joaten zarela. Ez, hasierako emanalditan bai juten itzen, bi dantzarekin da juten ginean kanpoko emanaldita beti juten itzen, baina guain ja familia eta egunerokoak ez dit ematen rima hau jarraitzeko, eta bueno, ni etxetikan hoi antolatzen nahiko lan bauket. Oso, etxetik ere lana ondo Berak koordinatze du, berak koordinatze du, guzkia, Aizu, Agus, kuriosidade bat uengo aktuazio ikusita. Bai. Nere kuriosidade. Zu begiratzen ari zian. Ik jarraitu barriok dantzarieri edo beraiek zuei. Normalean beraiek jarraitzen diate. Eta elitzateke horla izan beharko, Nik jarraitu beharko nituzke beraiek. Konturatu nizu denbora guztian beraiei begira. Bai, gustatzen zait. Baina eszenatokian jartzen naiz aurrean, eta orduan dantzariak atzean joaten dira, eta normalean ez ditut ikusten. Badaude momentu batzuk baietz ikusten ditu dela. Baina gustatzen zait beraiek jarraitzea, baina ez da beti gola izaten. Eta zuk nahi hori dituzu ikustea? Erraxago, bai. Bai, niretzako bai. Ze orduan ikustuzu dantzaria nola dabilen, azkarrago, motelago, non sentitzen duen gehiago dantzaria, orduan zuk ere markatzezu, ez dakit, bai, gustatzen zait.